Ziko gara, soka bategaz, lotzen honen bizek lehen ondo mendik. Izkine batetik eta gero bestetik. Ego dan, hobeto antentzen da. Bigaz baino. Ba, hontze. Bueno, hemen, sokatzu bategaz, lotzen dut hau. Eta hemen ikengo, hemen ikengo bierra. Hemen, bertan. Hortzi. Lehenengo, ez dipiniko tentzio handi, handi zegaz, ze hemen aztie zulo barik, ez da erresa. Hone tentzio bitxe horaz, zelanetan hori dugu, terresa hori pala. Bueno, fokusko. Apurtxu bete, lekutxu egitea.